Ertzaintzaren aurrean ernairi arrazoia eman dio epai bate gaurkoan. Aitor Zelaiaren eta Galder Barbadoren espetxeratzea salatzeko Gasteizen eta Bilbon egindako bi protestengatik 133 gazteri ezarri zizkien isunen desproportzioarengatik eta partzialtasunagatik ertzaintza epaiketara eramatea erabaki zuen ernaik. Isunen zenbatekoa 210.050 eurokoa zen, ezoiko zigorra protesta baketsuarengatik eta ernaik bere aurkako operazio gisa salatu zuen. Gaurkoan epai batek arrazoia eman dio ernairi ertzaintzaren aurrean isunak kendu zuen murriztuz. Bihar goizeko 10:00 agerraldia egingo du Gazte Antolakundeak zehaztapen gehiago emateko asmoz. BSH lantokia itxiko zuela jakin izana kolpe handia izan da bertan lan egiten duten 655 langileentzat. Xok handi bat euren hitzetan BSH-ko langileak elkarretaratzea gauzatu dute gaur eguerdian Iruñean Eskirotzeko lantekiaren itxiera gaitzesteko. Orain guk daukagu arazoa, baina uste dugu Nafarroako industria sektorearen desegitea kezkatzeko moduko arazoa dela. Zunzundegi Akziona energia daukagu adibide. Hau dela eta Nafar gizarteari eta bereziki gure instituzioei egin nahi diegu deialdea, gure aldarrikapenen babesean ateratzeko. BSH no se cierra, ez itxi! Arartekoak jakinarazi duenez ebazpen bat helarazi dio Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari hizkuntza eskubideak ez errespetatzeagatik bi herritarrek jarritako kexa baten ondorioz. 2023ko azaroaren 11an jarri zuten kexa ertzaintza patrulla batek tratu desegokia eman zela salatzeko Arartekoak agiriz zabaldu duenez. 602 euroko zehazten proposamen bat jaso zuten, gainera bi herritar horiek ertzainei behin eta berriz euskara hartatuak izateko eskatu ondoren izandako istilu batean. Gaur Hilda Patri Urkizu idazle ikertzaile eta irakaslea gaixotasun baten ondorioz bizitza osoa euskal literaturari, kulturari eta sorterriari eskaini dio. Eusko Ikaskuntzako Hizkuntza eta Literatura Saileko zuzendari, Euskal Idazleen Elkarteko lehendakari eta euskaltzain urgazlea izan zen. Arratsaldeon guztioi, ernairi jarritako isunak indargabetu edo murriztu egin dituzte auzitegiek. Ertzaintzak 300.000 euroko isunak jarri zizkien 153 gazteri mozalegea aplikatuta, banan helegiteak jartzen ari da Gazte Erakundea eta lehen ebazpenetan indargabetu edo jaitsi egin dituzte isunak. Gasteizko administrazioarekiko auzien laugarren zenbakiko epaitegiak bertan bera utzi ditu ernaiko kidei ezarritako isunak Gasteizko ekimenengatik eta Bilbokoagatik zenbatekoa jaistea erabaki du. Horren aurrean ernai Gazte Antolakundeak balorazio positiboa egiten du, izan ere gogoratu dezagun jasotako 133 isunen aurrean helegitea jarri zutela, hain zuzen Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailaren desproportzionaltasuna eta partzialtasuna salatu zituzten. Horiek horrela Gazte Antolakundeak epaiaren balorazio sakonagoa egingo du bihar, Bilbon egingo duen prentsaurrekoan. Eusko Jaurlaritzak ez du ezer berririk gaineratuko bakegien eta etaren armagabetze prozesuaren aferari dagokionez. Halaxe jakinarazi zuen atzo Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuaren bozeramaile den Maria Ubarretxenak astelehenean bakegiek Baionan egin zuten agerraldian Urkullu lehendakari goiaren gobernuak gezurrak plazaratu zituela salatu ostean. Jaurlaritzak argi utzi du ez duela berririk gehitzeko etaren armagabetzearen inguruko eztabaidan. Bakegiek atzo egindako adierazpenei erantzunez, Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean Jaurlaritzaren posizioa eta jardunaren azalpena zehaztuta daudela. Asteroko ohiko agerraldian Ubarretxenak argi utzi du Jaurlaritzak bere garaian egin zuen txostena 120 orriko txosten bat dela prozesu guztiari buruzkoa. Ubarretxenaren hitzetan txosten hori publikoa da eta hortaz Jaurlaritzak esateko zeukan dena esanda dago txosten horretan.
Bakegileek Jean Noel Etxeberri Txetxek Baionan egindako adierazpenen bidez adierazi zuten astelehenean Eusko Jaurlaritzak 2019an plazaratutako etaren armagabetzeaz eta desegiteaz egindako kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Orain, 5 urte geroago, bakegilek kontakizun propioa aurkeztu dute, helburu gisa hartuta 2017ko urtarriletik apirilera bitartean egiaz zer gertatu zen agerraraztea. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoei buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizuna eskaintzen du. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz haiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu dutenez, Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari eta horrez gain bakegien asmoi buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegientzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoyen zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoyenek agiria plazaratu zuten orduan Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean bi aldeen arteko bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen eta armagabetze garaian karguan zeuden Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik. Hori dela eta Jean Noel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoyenek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegilek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. PSE Gernikako estatutua berritzeko prest agertu da baldin eta erabakitzeko eskubidea kontuan hartuko ez bada. Horixe adierazi du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Alderdi Sozialistak atzo ezagutzera mandako txosten politikoan islatutakoaren arabera. Berretsi berri duten Eneko Andueza idazkari nagusiak eta Pau Brasi PSEko programa eta prestakuntza idazkariak aurkeztu zuten dokumentua. Anduezaren arabera, gai hori ez dago euskaldunen lehentasunen artean eta berau alde batera uzteko eskatu dia Jota eta EH Bilduri, naiz eta bi alderdi hauek Gasteizko legebiltzarrean duten ordezkaritzak gehiengoa osatu, 75 parlamentaritik 54 abertzaleak izanik hain zuzen ere. Atzoz geroztik, Igeldo ez da Donostiako auzo bat izango, Gipuzkoako Foru Aldundiak onartutakoaren arabera hemendik aurrera tokiko erakunde bihurtuko da eta udalerri izatera iritsiko ez den arren orain arte, baina eskumen gehiago izango ditu. Bizkaian lortu dute 2025ko aurrekontuak aurrera ertetea ahalbidetuko duen adostasuna, izan ere Aiota eta PSek osaturiko Foru Gobernuak eta EH Bilduk akordioa itxi zuten atzo eta koalizio soberanista abstenitu egingo da bozketan 33 milioi euroz osaturiko proposamen sorta zabal baten truke.
gobernuak EH Bildu eskaini diona izan da orduko erreferentzia ekonomikoren erdia. Beraz, Bizkaian ontzat joden erreferentzia hori, aurrekontuaren 1,6 inguruko erreferentzia ekonomiko hori, Eusko Jaurlaritzak ez du ontza jo, eta oso behetik kokatu da, erdira ere ez da iritsi, ez? Ustez horrek demostratzen du gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek ez duela borondatea real bat izan, EH Bildurekin akordio batea iristeko kasu honetan. Abiadura handiko trenaren eraikuntzan beste atzerapen baten berri eman dute Euskal Autonomia Erkidegoan, izan ere, Frantziako gobernuak ezagutzera eman duenaren arabera, Irungo lotunea ez da gutxienez, 2052 urtera arte realitate izango. Oskar Puente Espainiako garraio ministroak azaldu duenez, Frantziak baieztatu du abiadura handiko trenaren lotura ez dela Irunera iritsiko gutxienez 2052 arte. Ministroak Espainiako Senatuan azaldu duenez, Espainiako gobernuak indar handia egin du Euskal Y-koa eta Ipar Euskal Herria elkartuko dituen abiadura handiko trenaren konexio lanak azkartzeko, baina Frantziako gobernuak hainbesterako lehentasuna ez diola eman adierazi du. Oskar Puentek Frantziako gobernuaren konpromiso falta kritikatu du. Hala ere, aitortu du herrialdeko egoera politiko ezegonkorrak proiektuaren eragina izana. Puentek azken urteetan egindako aurrerapenak nabarmendu ditu. Peperen gobernuak egindakoa 2,5 aldiz biderkatu dela azpimarratu. Euskal Y-koarekiko loturari dagokionez, Puentek adierazi du garraio ministerioa aztertzen ari dela Nafarroako lotura nola egin. Gasteiz eta Ezkio bi aukerak direla berretsiz. Gauzak horrela Euskal Y-koarekiko lotura kasu guztietan gauzatuko dela bermatu du ministroak. Beharrezkoa izan ez gero egungo behin-behineko ibilbidetik eginda ere. Araban bi proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dituzte, plan hauen arabera 13.812 eguzki plaka instalatuko lirateke Gasteizen eta Oionen. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak argitaratu duenez, bi proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dira Araban eta aldez aurreko administrazio baimenaren eskaera eginda dagoeneko. Bentaja Solar 8 enpresak 10.452 paneleko eta 4,6 megabateko potentzia duen parke fotovoltaikoa eraiki nahi du Gasteizen. Bestalde, Bailen Energia konpainiak Oionen bi parke fotovoltaiko eraikitzeko asmoa du. 3.360 plaka eta 2 megabateko potentziarekin guztira. Gasteizen eraiki nahi duten parkeak Fragaria Solar izenekoak 3,7 milioi euroko inbertsioa aurreikusten du plakak instalatzeko, honi lotutako beste azpiegitura batzu ez gain. Aurrera jarraituz gero plantak ia 5 hektareako azalera hartuko du. Oionen dimentsio bereko bi parke sortzeko asmoa du Bailen Energia enpresak. Bakoitza 1.680 modulokoa eta megabat bateko potentziarekin. 3,14 hektareako azalera hartuko dute guztira bi parke hauek eta 1,12 milioi euroko kostua izango du bezik gabe. Iragarkia Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu eta 20 eguneko epea zabaltzen da interesdunek proiektuaren dokumentazioa kontsultatu eta egoki iritzitako alegazioak aurkeztu ahal izateko. Atzo arratsaldean ospatu zen Tolosan .eus domeinuaren 10. urteurrena. Ekitaldian orain arte fundazioaren lehendakari izan den Iñaki Goirizelaiak kargua utziko duela adierazi zuen eta hori dela eta omenaldia ere egin zioten. Momentua heldu dala
eta bihartik aurrera lehendakari esatari utziko diot, pozik noa, lasai noa, soseguz noa, .eus dominioa osasuntzu hasi egindalako, indartzu, ziberseguroa, egonkorra eta etorkizun bikainarekin. Baina mesedez, denon artean jarrai dezagun .eus dominioa zaintzen eta garatzen. Mila esker. Nafarroako gobernuak 256 lanpostu berritan profil elebiduna ezarriko duela jakinarazi du. Hau da, kargu horiek betetzen dituzten pertsonek euskaraz eta gazteleraz hitz egiteko gai izan beharko dira. Behatokiaren ustetan ordea, kopuru hori ez da nahikoa euskarazko gutxienezko arreta bermatzeko. Irulegiko eskua herritar ororentzat dago ikusgai jada, Nafarroako Museoko Historia Aurreko aretoan dago kokatuta eta toki hori behin-behineko espazioa den arren, berau bisitatzeko aukera du gerturatzen den edonork. Lan munduan, BSH-ko langileek elkarretaratzea egin dute gaur eguerdian Iruñean, Alemaniako enpresak eskirotzen duen lantegia itxi egingo duela ditzera ostean. Informazio gehiago dauka Irune Rejanok. BSH Ezkirozko langileek atzo jakin zuten haien lantegia itxiko zutela eta honekin batera 655 langile kalean geratuko zirela. Ez usteko albistearen aurrean informazio batzarrak egin ziren lantegian, egoera zertzeko eta itxieraren aurkako lehen adierazpenak egin ziren, bai esparru sindikaletik, bai politikotik. Itxieraren aurka protesta egiteko langileek elkarretaratzea egin dute asteazken eguerdian Nafarroko parlamentuaren aurrean eta manifestazioa ginen dute larunbat honetan Hiriburuko kaleetan. Izan ere, elkarretaratze aurretik Nafarroko gobernua BSH Ezkirozeko zuzendaritzarekin bildu da. BSH-ko langileek Ezkirozko lantegia ixteko erabakiaren aurrean haserrea adierazi dute eta Nafarroko gobernuari babesa eskatu diote. Nafarroko parlamentuaren aurrean 100 langile elkartu dira lantegia ixteko alternatibak eskatzeko eta 1000 kaltetu baino gehiagori laguntzeko erakundeen inplikazioa eskatzeko. Astelenean, BSH-ko langileek izan zuten albistearen berri. Langileek azaldu dutenez, duela 30 urte Alemaniar multinazionalak BSH-ren barruan Bosch, Siemens eta Balai bezalako enpresak sartu zituen. Horregatik, Nafarroako lantegi bakarraren itxiera ez dutela onartuko adierazi dute. Multinazionalaren erabaki hau ez du BSH-en lan egiten dugun pertsonengan bakarrik eragina izango.
Gurekin lan egiten duten beste lantegi askotan ere, lantegi hornitzaileak, lantegi laguntzaile eta zerbitzu lantegiak adibidez. Guztira 1000 familia inguru. Ondorioz, erabaki hau Nafarroako industria sektoreko izugarrizko kolpea suposatzen du. Zuzendaritzak izan duen empatia hutsa aipatu dute langileek. Enpresaren itxierak Nafarroako industriarako izango luken ondorio larriak maigaineratu dituzte. Izan ere, Sunsundegi eta Akziona bezalako enpresen egoerak aipatu dituzte. Gure helburua argia daukagu. Gure lantegiaren itxieraren erabakiari buelta ematea. Bidegabea eta guztiz neurrigabea dirudigu hartu duten erabakia. Jadanik azken elkarrizketetan enplegua mantentzeko 50.000 hozkailu inguru behar genituela egiaztatzen zen. Eta bapatean 655 kaleratze eta gure lantegiaren itxiera jartzen digute mahai gainean. Beraz, asteazken arratsaldean enpresa batzordea Nafarroako gobernuko ordezkariekin bilduko da eta datorren larunbatean hilako 21 deitu duten manifestazioan parte hartzeko deia egin diete herritarrei. Iruñean ere elkarretaratzea egin dute gaur goizean sindikatuek administrazioko langilei familia legea aurreikusitako berrikuntzak aplikatzea aldarrikatzeko. Esteila sindikatuko kideak Nafarroko jauregiaren aurrean elkartu dira gobernuari behingoz familia legea aplika dezan eskatzeko. Espainiako gobernuak 2023an langileen lan kontziliazioa hobetzeko araudia onartu zuen errege dekretu bidez. Hala ere, sindikatuak salatu duenez, dekretu hau ez da funtzio publikoan aplikatzen. Horregatik, Nafarroko hezkuntza publikoan ere hobekuntzak ezartzeko lanean jarraituko dutela argi utzi dute. Esteila sindikatua Nafarroko jauregiaren aurrean elkartu da gobernuari familia legea aplika dezan eskatzeko. Sindikatuak jakitera eman duenez, Espainiako gobernuak 2023ko uztaileko hauteskunden aurretik langileen lan kontziliazioa hobetzeko araudia onartu zuen errege dekretu bidez. Modu honetan familia tipologia guztiei lekua eginez. Dekretuak lan baldintza edo baimen batzuetan hobekuntzak ezartzen ditu. Horien artean, berrikuntza nagusiena, 8 asteko guraso baimena izango litzateke. Haurrak 8 urte betarte hartu daitekena. Salatu dutenez, baimen hau ordaindu gabekoa da, naiz eta Europak baimen honek soldatapekoa izan behar duela argi esan zion Espainiako gobernuari. Adierazi dutenez, Espainiako gobernuak ez duenez araua betetzen, Europako batzordeak araua hauste prozesu bat ireki du. Dena den, sindikatuak jakin berri du Bartzelonan epaitegi batek kontziliazio zuzen arauak ezartzen duen bezala 8 asteko guraso baimena ordaintza ebatzi duela. Urte eta erdi pasa ondoren, Nafarroan bazterkeria jasaten jarraitzen dugu. Errege dekretu hau funtzio publikoan ez baita aplikatzen. Aitzakitza darabilte langileen estatutu berriaren baitan onartzea aurreikusten dutela. Nafarroako gobernuaren eraginkortasun falta tarteko, estatutu honen diseinua atzeratzen ari da, langileen eskubide urraketa izugarria ematen ari delarik. Nafarroan, administrazio publikoan dihardugunok, ez dugu baimen hoietaz disfrutatzeko eskubiderik. Esteilasek gogor salatu du Nafarroko langileen lan baldintzetan sortzen ari den desoreka, kasu honetan funtzio publikoko langileen kaltetan. Beraz, familia legea aplikatuko duen langileen estatutua lehenbailen argitaratu dezan eskatu dute. Eusko Jaurlaritzak ia 4.000 postu aurreikusi dituen lan eskaintza publiko bat onartu du. 2025 eta 2027 bitartean argitaratu eta kudeatuko dituzte postu hauei dagozkien deialdiak eta hezkuntza eta osasun publikoan lan egiteko izango dira batez ere. Eusko Jaurlaritzak 3.949 lanpostuko lan eskaintza publiko bat onartu du. Deialdi publikoak 2025-tik 2027 bitartean egingo dituzte, batez ere osakidetzan eta hezkuntzan postuak eskainiz. Jaurlaritzaren arabera, enplegu publiko egonkorra sustatzea da lan eskaintzaren helburua, kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzen jarraitzeko. 1.896 lanpostu eskainiko dira osakidetzan, 1.056 hezkuntzan, 420 administrazio orokorrean eta honen erakunde autonomoetan eta 525 ertzaintzan. Beste 62 lanpostuak Eusko Jaurlaritzaren informatika elkartean, Euskalmeten, Euskadiko Orkestra Sinfonikoan eta Bisesan eskainiko dira.
Lan eskaintza honekin Eusko Jaurlaritzak berpiztu 2020-2024 programarekin aurrera egiten du, Euskadiko ekonomia eta enplegua suspertzeko helburuarekin. Iragarritako lan eskaintza publikoari datozen urteetan onartuko diren plaza berriak gehituko zaizkio Jaurlaritzaren arabera. Lab sindikatuak lan eskaintzaren berri ez ematea leporatu dio Jaurlaritzari eta salatu du eskaintza publiko horrekin ez dela behin-behinekotasuna 8%tik jaistearen helburua betetzen Europako Batasunak 2024rako ezarri zuen moduan. Elak bere aldetik osasun sailak behin-behinekotasunari buruzko datuak makillatu nahi dituela eta erreala ez den egoera bat ikusarazi nahi duela salatu du. Izan ere sindikatuaren arabera mai sektorialean lehen arretako murrizketak proposatu ziren honen egoerari aurre egiteko proposamen bakar moduan. Kulturarlora salto abian da Fermin Muguruzaren mundu bira, Biarritzen ospatu zen lehen biziko kontzertua eta bertan izan zen Koldo Otamendi. Fermin Muguruzak Biarritzeko Atabal aretoan abiatu du kontzertu bira. Inigo Muguruza anaiak 60 urte beteko zituen eguna probestu du Muguruzak bira abian jartzeko. Horrela anaiari kinu eder bat eginez. Atabal aretoan lagun eta musikariekin bat egingo du bira abian jartzeko. Eta datorren ostiralen eta larun batean abiatuko da bira ofizialki Bilboko Miribilan eskainiko dituen bi kontzertuetan. Gerora, 2025ean mundu mailan ariko da kontzertuak eskaintzen, azaroan Iruñan amaitzeko kontzertu bira erraldoi hau. Datorren erreportajean, Atabal aretoan bizitakoa ikusteko aukere izango duzue. Hemen, Hamaika Telebistan. Amaierara iritsi gara, euskarazko informazio gehiagorako gure sare sozialak eta webgunea dituzu eskuragai. Orain Txopet taldearen honekin nahikoa abestia dator, ongi izan.
Thank you.